Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong. Donkey Kong. Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora gora, hemen dator banana zerta. Tximino igarlea, tximino aztia. Nire kreazioa, nire bizitzako egintza, bizirik dago, bai! Harrigarria da zeinen argia ematen duen ahoa itxita daukala. Primeran, epitafioa besterik ez zaio falta. Hemen dago Donkey Kong, kristalezko kokoaren babeslea eta inguruko tximino aho handik kaikuena. Ni hemen lanean atzaparrak urratu beharrean, bera sabela betetzen ari den bitartean. Hasteko, berak pentsatu behar luke epitafioa. Bigarren, zergatik ez ote zailenago bururatu? Zirt zart dinpidanpa, telegarraian azazu, bihurtuz holograma. Zertan ari zara? Atera zaidan koskorra igursten. Besti pare bateri aterako zaizkizu nirera espazatoz agudo. Lantxo bat daukazuretzat. Zigarra jo! Aspergarria eta gogo guztiak kentzekoa dau. Aspergarria? Hortzaginek min ematen diotenean ikusiko bazenu. Etxe barruan surf egitea zari naiz. Musikari gabe dantzan egitea bezalakoa da. Ez alduzu esan jokoak dauzkazula hemen, zaburra besterik ez dago. Egurrezko zotz batzuk eta lanpara bitxi bat. Eta jokoak dira txikito, metafisikoak izatea. Itxin aintzinako runak eta orakulu mistikoa. Nire oso bespeizi handia zenak eman zidan tresna zoragarri hori. Orakulu mistikoa? Zer egiten du? Etorkizuna igerri. Etorkizuna igartzen duen lanpara! Tximino Artxosonen itzulpen kosmikoaren laguntzarekin. Baina horretaz gain tope galaktikoa. Badakizu interpretatzen? Laba hizkuntzan espezialista naiz lagun. Zeren zein zaude orduan, igarri gure etorkizunak. Egina, entzun! Tximino igarlea, tximino aztia, orakulu mistikoa egiten dizugu. Agertzaitez, azaltzaitez, eman atsegin begi kosmikoarekin. Mundiala da! Zer dio? Orakulu mistikoak igarri du, gaur surf egitera joango naizela eta olatu epiko harrapatuko dudala. Gaur harrapatuko duzun bakarra, euri zaparra da. Eta nitaz? Zer dio nitaz? Orakulu mistikoak igarri du txoratuta geratuko zarela emango dizuten izengoiti berriarekin. Inoiz sortu den tximino azkarrena. Didi, inoiz sortu den tximino azkarrena? Arraioa, zoratuta dago zure lanpara hori, Funky. Zer dio Donkey Konez? Orakulu mistikoak dio... Hau txarra da. Bakarrik sentituko dela laguna aste oso... Ezin du erratuagoa egon, Funky. Zeren kandirekin itzordua daukat aste honetako gau guztietarako. Zer diozu horri? Ba, zera diot, joan beharra daukadala. Nire izena daraman olatu epikoa zai daukat. Orakulu mistikoaren iragarpena zuzena da. Kasualitatea baino ez da hori, txikito. Inork ezin du etorkizuna igarri. Ez da orakulu mistikoek ere. Orakulu mistikoa, krokopuzi deitzera noa kuartel nagusira.
Hemen buñuelo frigitua, bike opilari deika. Zoa zarira eta esan beharrekoa azkar, eskatatze baino hartzen ari naiz. Jauna, sarkoi bat dabilu artean, morroia azpilanean ari da arerioekin, ez izenez tximuak. Ez idazu esan, Klump, ez izenez inozoa. Orakulu mistikoa du izena, etorkizuna igartzen du. Jarraitu zelatan, txosten osoa nahi dut. Kaixo, Dixi, zertan zabiltza? Arrantzara joateko asmoa nuen, baina kanabera apurtu zait. Lasai horregatik, hau ez da ezer. Deus batean konponduko dut. Oh, Listo! Konpondu egin duzu? Inoiz sortu den tximinorik azkarrena zara. Gero arte didi, Donkey Kong. Entzun duzu? Esan du inoiz sortu den tximino azkarrena naizela. ziur aski denbora gehiegi egonda eguzkitan eserita. Orakulu mistikoak igarri du. Bitik bi asmatu ditu. Txiripaz, kasualitate. Burutik sano dagoen nork igarriko zuen inoiz sortu den tximino azkarrena izango naizela. Uka ezina da hori. Alere, txiripaz izan dela uste dut eta kito. Krankirenera joan behar dut berriro porrustaka hasi aurretik. Korri! Antza denez delako orakulu mistikoa azkar porrokatua da. Holograma lurrartzea aparta. Kaixo, Kranki! Zer nahi duzu? Kranki, bukatu duzuta estatua. Zoragarria da. Zeinen tximino galanta eta ederra ematen dudan. Laster zatartuko zaitut epitafio bat pentsatzen ezpaduzu. Ongi da, hori egina dago. Zer da epitafoa? Epitafioa, majaderoa, estatuan jartzeko hitzak dira. Oh, bai, noski. Agian orakuluaren hirugarren iragarpena da. Zertaz ari zarazu? Zera, funkik iragarpenak egin eta asmatzen dituen lanpara dauka. Eta zer, nik ere egin ditzaket? Ah, bai? Eta iragartzen dut, mozolo pareak ospa egingo duzuela laster, ni erotu baino lehen! Eta hobedu epitafioak nire gustukoa izatea. Bat nator Krankirekin. Orakuluarena lelokeria hutsa da. Eta iragarpenak zer? Funkiren olatuarena eta ni sortu den tximino azkarrena izatearena? Ni bakarrik sentituko naizela ere esan du. Baina hain zuzen, Kandirekin elkartzera! Kandi! Eskerrak aurkitu zaitudan, Donkey Kong. Ezingo naiz joan gaueko itzordura. Zoragarria da hori! Ez zarela joango? Zergatik ez? Oh, blusterupelak promozionatzen ari delako. Bi txandatan lan egin behar dut aste osoan. Zoragarria da hori! Beno, joan beharra daukat, sentitzen dut, Donkey Kong. Orakulua zuzen dago, irutik iru! Zer diozu orain? Nola biziko naiz aste osoan Kandi ikusi gabe. Orakuluari galdetuko diogu nola aldatu zure patua. Ideia bikaina, guazen! Entzun du erretxin... Hau da krokoputz erregean. Bai, Klump, aurkitu orakulu mistiko hori eta ekarri niri. Horren almen izugarria eta nire adimenarekin, elkarrekin gobernatuko dugu Kongo-Bongo uartea. Ei, Funky, beste gauzatxo bat galdetu nahi diogu orakulu, Dirudien ez dago hemen, surf egiten ibiliko da. Ziur aski olatu epikoa harrapatzen. Oh, orain ezingo diogu eskatu orakulu mistikoari nire patua aldatzeko. Bai, ez dugu Funkiren beharrik. Baina ez daukago arrastorik aztibegi planetarioaren kontua nola den. Lasai horregatik, gogoan daukat erretolika, piztu lanpara. Didi, duzu, orakulu jauna, zer moduz, nahi zaitut ezagutu, Didi du, begi kosmikoa zu. Posin da mugitzen. Galdetu Kandita nire berri. Orakulu mistikoa, ezaiguzu nola alda dezakegun lur jota dagoen Donkey Kongen patua. Zer dio? Irudia osatzen ari da? Banana bat? Ez, upel bat! Upel handi bat! Upel handi bat! Ez dut ulertzen. Mugitzen ari da! Orain upel txikiagoak ageri dira! Upel txikiagoak? Hori da dena! Zer esan nahi ote du?
Blusterren upel fabrika! Zer gehiago! Zer gehiago! Horren opela, ikusi duzu hori? Bai! Puf! Gelditu eginda papatean! Hori da! Geldiarazi egin behar dugu Blusterren fabrika! Bai! Nola? Nola edo ala, sabotajea egin behar diogu Blusterren fabrikari bananekin! Bananekin, irrikan nago! Aparta, deritzot! Ea ba, entzun dezagun. Zer? Epitafioa. Oraindik ez dut pentsatu. Hobeduzu alferkerian ez ibiltzea. Goazen Blusterren fabrikari sabotajea egitera. Horrela jai edukiko du kandik. Ezen du utxegin! Orakuluak ez du oraindik utxegin! Lanpara bat! Bai, jauna, iragarpenak egiten ditu. Nola demontre egin dezake horrelakorik? Tira, interpretaria behar du, baina improvisatzeko aina ikusi dut. Muske iragarlea, muske erraztia, orakulu mistikoa, jazistikoa, irristona, irristara, ez dakizer, haize kosmikoa. Orakulu mistikoa! Orakulu mistikoa! Emaitazu almena! Orakulu mistikoa! Oh, baby! Oh, baby! Askida! Apustu zuek baino errenta hobe ateratzen diotala orakulu mistikoari txepelak! Prest? Bai horixe, has gaitezen! Iep! Iep! Zete montre! Kandi, zergatik utzi diozu lanari? Zer egin behar dugu? Teknikariari deitu beharko diot. Aste hau jaiartzeko moduan zaude. Itzela! Soldatarik gabe. Zekeen azara gero, Bluster. Bai, baina, berats porrokatua. Donkey Kong, ez eta asmatu. Aste guztia jai daukat. Itzela da hori. Gauero elkartzeko moduan izango gara. Oh, Kandi, enuke zergatik ere utxe egingo. Baina epitafioa idatzi behar dute estatuarako. Benetan ari zara? Bai. Aste osoa jai daukat eta zuk nahiago duzu zure estatuarekin igaro? Ongi da. Zuk nahi duzuna egingo dut, zindagit! Eta, nun daukazu? Zerbait ikusgarri mundiala bururatu zait, baina zu azaldu zara eta pentsamenduen aria eten didazu. Inoiz pentsamenduen aririk eduki baduzu, aspaldieten zitzaizun! Pentsatu zerbait alferkeriari utzita! Hau da, hau, dena ondatu dut. Kandi aserretu egin zait. Krankiri pazientzia gortzen ari zaio eta ez dakiz zer idatzi estatuaren epitafiorako. Behar bada orakulu mistikoak berak esango dizu zer idatzi estatuaren oinean. Ideia bikaina, goazen funkirenera galdetzera. Bai, hori data. Hemen dio. Talentudun guruei laguntza eskatzeko. Estiloarekin egin behar data graziarekin. Errege igarle, errege astia, orakulu mistikoa elegiten dizut. Eman zure grazia, azaldu, sorgin nazazu, zure begi kosmikoarekin. Zeri begira zaudete hor, lagundu! Usain kentzailea nahi du, txerria bezalari nahi zer ditan. Ez altzaio ni buelta eman behar. Ez, utzi niri! Jauna, izerdiarekin! Ogia, xigorgailuan bezala kiskaliko da. Argitako, gutxietxi egin dituzue orakulu mistikoaren interpretariaren premia eta trebetasuna. Bai, tximinoak ez dira berori bezala kiskali. Ekarri da zuen nola edo ala lanparen hizkuntzan aditua den norbait! Hau da, egun beltza surfean egiteko. Ez dago kerragoa izaterik. Bai horixe! Gaurkoa erabat etxegarria izan da. Erabat etxigarria, eta
Zergatik? Esango dizuet, ni zutitu taulan, ta olatu zarandi hori osorik hartzeko presnengoen. Gaina harrapatu dio, tutuaren barruan sartu naiz, ta gero zabla. Zabla? Olatuak txorimaloa bezala botan hau, panpina bezala. Konturatu naizenerako, txirlabilanen bilen ondarretan, ilunpean nengoen. Porrot egin dut ulertzen. Sentitzen du, soldadua. Eta sinetxi dazu, bi bider zailagoa egiten zaidala zu bahituta eraman beharra. Eskertzekoa da lagun, ez da zure errua nire dardarak maiztasunik handienean badabiltza. Tira. Funkik ez du gaizki hartuko lanpara erabiltzea, ez da? Lanpara, ez dago! Baina, nork lapurtu ote du? Muskerrak! Eta zertarako nahi du krokoputzeko orakulu mistikoa? Zertarako nahi duen, etorkizuna igartzen du. Algustiduna da. Baina ez daki nola erabili Funki gabe. Ez! Lanpara lapurtu eta Funki bahituta eraman du. Klump generala, behartu zazu Funki tximinoa, nire etorkizuna igartzera. Jauna, bere baimenarekin, anerioak egun txarra eduki du. Amore eman behar izan dio epikoa izan behar zuen olatuari eta ondoa jota dago zertxo bait. Beraz, zera pentsatu dut, bake pixka bat eman eta lasaitzen uzten badio, esango diola. Iragar dezala nire etorkizuna edo bestela Klump, zureak egin du. Az dadila, hasi festa. Astera doa festa, adior! Utzi berriketari bizirik larrutzea nahi espaduzu. Ezin dut landu nire sorginkeria karmatxarrorrekin aizu. Entzun ondo hartaburua, hasi igartzen edo hurrena ikusiko duzun olatu epikoa nire ziegako estoldan izango da! Ulertu? Etxera itzultzen naizenean txakara garbitu behar dut. Olatu horrek aurari gabe utzi nauta. Bizkor, hasi igartzen! Tximino igarlea, tximino aztia, orakulu mistikoa, dei egiten dizugu. Agertzaitez, azaltzaitez, atsegin eman zure begi kosmikoarekin. Etxoekin? Badabila! Zer dio nire etorkizunari buruz? Orakulu mistikoak iragarri du. Bai... Likatsuak merezi duena izango duela. Entzun alduzue, merezi dudana izango dut. Merezi dudana izango dut, merezi dudana izango dut. Bai, kongo-bongo uarteko errege izango naiz. Motor luze, entzun niri, askazazu nire laguna. Bai, ongi, doana tximinoa, doana uxa, alde. Itzela izan da. Totala. Funki, txo, favorea zordizut, hartu nire ibilgailua. Itzel, txo, adio lagun. Zertan ari dira baina? Ez dakit, baina guazen hemendik. Lanpara daramat gainera. Lanpara? Bai, ongi eraman. Badakizu, kongo-bongo uarteko urrengo agintaria izango naiz. Ametxitan izango da, motor luzea. Ez benetan, orakulu mistikoak esan du. Orakulu mistikoak esan duela? Egia lagunak. Zer? Esan didazu orakulu mistikoak iragarri duela kongo-bongoko errege izango naizela. Ez oixe, mutur berda makurra. Nik esan dut merezi duzuna izango duzula. Bai, eta horrek esan nahi du. Lanpara! Atzeban itzazuen mozoloak! Gerti, itxari dazue! Ekarri! Bingo! Nirea! Donkey Kong Kunduz! Ekarri lanpara hori edo. Agur betiko, tximinoak.
Emaiozu lanpara, Donkey Kong. Zer egingo du ba okerrenean ere? Erabateko almena izango dut zuengan Neandertal mozoloak. Orakulu mistiko eskura dudala, jakin beharreko guztia jakingo dut gertatu aurretik. Gogoan hartu, ez duzu sekula, inoiz ere ez, nire errukirik izango berriro. Esan duzunak ez du itxura honik. Ez da zuen etorkizunak ere. Eska dezaket azken naia? Aurrera, eskatu lanparari nahi duzuna. Ondo pentsatua, Donkey Kong. Zure epitafioa eskatuko diozu? Ez, funkiri lanparaz beste egiteko baimena. Axola dizu? Ez da bat ere zehatza gainera. Ez dut olatu epikoa. Ez! Zergatik jaurti duzu? Ohartu naizelako gehiegi jakitea arriskutsua dela, txikito. Klump! Ei, Kruxa! Orakulu mistikoak asmatu egin du berriro. Zeren iragarri baitu krokoputzek merezi duena izango duela. Bai, baina erretu eginda funkiren igarpenean. Ez du olatu epikoa harrapatu. Ez da egia, lagunak. Ez dago hau baino gauza epikoagorik. Esperientzia megamundiala! Orakulu mistikoak asmatu egin du berriro. Ez dakit orakulu mistikoak etorkizuna iragar dezakeen edo ez, txikito, baina gauza bat da ziurra. Divertigarriagoa dela norberaren patuaren jabe izatea. Ei, hori da! Zer? Nire epitafioa! Ongi, aspertu naiz. Badaukazu epitafioa ala ez. Hemen dago Donkey Kong! Kongo bongo uarteko agintari! Herriko heroia, kristalezko kokoaren babesle eta bere patuaren jabe zen Tximinoa. Bai, nire gustukoa da oso. Bejot deizula, Donkey Kong. Banana! Zarta! Tira, orakulu mistikoaren beharrik ez daukagun min hartu dutela jakiteko.